Ja berun hartu naiz. Bueno, nabaritza ez da ordena hartolak jarri dula, horreti tokatu ja bizorda doni igualak izegia. Beak inoak ordena, eh? Ez da, segulo ordenatu behizan. Betxatu koartu behar nola egiko. Bueno, eta hirugarrena beste ordenatu behar, Oier Urkola, anuetan. Iba, egon. Anotak laren urte indiku, baina ni posto bintako nintia pentsatu eta hori urrengo ningo jo. Eta... Mira, nio mamasko nire urrengo nintia pentsatu. Ikuste zuen bezala lepatz, ekolpe atakuta nao. Tambien di gai abanura eta bertso bideko hain du eman ziten, da hola indiku. Eta ez da egiteko etxe nik atu nintzen eskala egiztien jarriko, ego horren ikon nintia pentsatu. Eta bain, ni bertso honetan ikerian hona bila nahi eta kantune bai, baina zuek lontzen bera zuek goto tratuko dugu. Eta ben... Bueno... Ba... Bi... Arturatuta nago nere kolpeekin Thank you.